Bueno, eguerdion edo egunon, eta ongi etorria guztioi. Lehen nik eta behin ere alboan ditudan bi protagonistak aurkeztu nahi dizkizuet. Lore Albizu, Zumaiarra, bera da historia honen protagonistetako bat, gero kontatuko dizkigu bere bibentziak, eta beste aldean daukat Iban González, Iban da Amanoragoaz dokumentalaren zuzendaria. Bai, nik esan nahi dutena da azken urteetan estatu kolpearen 80. urtorrena dela eta Gipuzkoan zehar ugariak izan direla egindako omenaldik eta aitortza ekimenak. Duela 2 aste esate baterako Matxitxakon egon ginean, bertan hil ziren marinelak goguan, gure historien parte hori gogoratzen. Memoria berreskuratzea, ikustarazea, gizarteratzea, ahalegin horretan dabil Gipuzkoako Foru Aldundia, eta hortan eragile aktibo izan nahi dugu gainontzeko elkarte eta norbanakoekin. Abenduaren 20an gogoratuko zerate Tabakaleran Gipuzkoa 80 urte oroimenean ekitaldia ospatu genuen, orduan Gipuzkoan errepresaliatu izan zirenak gogora ekarri genituen, Eurolako trenbideko langileen errepresioa oinarri hartuta. Abenduan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak langile errepresaliatuen liburua aurkeztu zuen. Aurten, 2017 urtean, otsailaren 23an, Sasetako mendatea hiltzanaren 80. urturrena ospatu zen, eta Hondarribin ekitaldia instituzionala egin genion, eta berarekin hildako gudari guztiei ere egin genien omenaldi hori. Eta otsailaren 12an, Zumaian egon ginen, bertako udalak antolatu zuen ekitaldi batean, 1957ko neguan bere etxetatik bota zituzten emakume eta haur zumaitar guztiak gogoan hartuz. Eta azken puntu honetan gelditu nahi dut, 1957 urtean, Bortxaz, esku batean maleta eta bestean aurrak hartuta beren etxetatik bota zituzten Gipuzkoako 13 udalerrietako emakume horien historian. Gudari buruz hitz egiten denean, gure memoria horien pasartearen protagonistak gizonak izaten dira. Eta emakumeen papera ez da azaltzen, ez da kontatzen, edo oso bigarren plano batean baztertuta gelditzen da. Gipuzkoako Foru Aldundiak emakumeen histori horiek berreskuratu nahi ditu, erdigunean jarri nahi ditu eta transmititu. Ezin bai daiteke gure herriaren historia ulertu, emakume zein gizonen historia kontatu gabe. Hau da, gertatutakoa osotasun batean kontutan hartu gabe. Joan den urte hasieran, memoria historikoko ekimenen mapa aurkeztu genuen apirilean, eta mapa honen bidez jakin genuen memoria historikoari dagokionez, bazirela ikertutako eta oroitutako gai asko, baina emakumearena oso bigarren planoan edo lerroan gelditzen zala. Eta isilpean zegoen historiaren parte hori berreskuratu nahi genuela erabaki genuen. Gipuzkoako Foru Aldundiak elkartekin eta beste erakundeekin elkarlanean emakumek prozesu historiko hauetan guztietan jokatu duen rola eta pairatu duen sufrimendua zaleratu nahi du, merezi duen aitortza izan dezaten. 2016 urteko diru laguntza lerroetan bereziki baloratu genuen emakumea eta esan dezakegu emakumeen proiektuak eren bat izan direla 2016 urtean. Datorren urteko diru laguntza lerroetan berdin jarraituko dugu, emakumearen presentzia eskatzen, exigitzen. Zentzu honetan ere, datorren astean, Intxortak 1927 elkarteak egindako emek emana erakusketa aurkeztuko dugu, baina hori datorren astean aurkeztuko dugunez bertan hitz egingo dugu. Gaur berriro ere diot gogora ekarri nahi dugu, 1927ko urteko neguan Azkoitia, Azpeitia, Beasain, Deba, Donostia, Elgoibar, Getaria, Lazkao, Mendaro, Mutriku, Zarautz, Zestoa eta Zumaian gertatutakoa. Neugorretan Gipuzkoan, ia 750 pertsona bere etxetatik kanporatuak izan ziren, eta frentearen beste aldera joatera behartu zituzten. Kanporatuak, emakumeak eta hauen aurrak izan ziren. Hil honen 29an, Gipuzkoako Foru Aldundiak pertsona hauei aitortza ekitaldia egingo die, isilpean izan den historio hau ezaguteraztea nahi dugu, errefuxiatu izan ziren emakume eta haur hauena, herritik deserrira, helmuga jakinik gabe, abertzale eta errepublikazale zirelako, emazte eta alaba zirelako kanporatuak izan zirenak.
Beren bizipenak Asturaren ibaian galdu ez daitezen, Gipuzkoako Foru Aldundiak baleukok ekoiztu duen eta Donostiako Giza Eskubideen Zinemaldian aurkeztuko den Ama Noragoaz dokumentala lagundu du. Dokumentala eta bertan kontatzen denari buruz hitz egiteko noski, ni bi luxuzko pertsona ditut hemen, bat zuzendaria lehen esan bezala eta bestea protagonista nagusi bat, eta beraiek hitz emango diet, beraiek kontatu dezaten. Hala ere, erderaz egingo dut laburpentso bat, txikitsu bat, eta jarraian hitz emango dizuet. Bueno, lo que queremos decir es que queremos recuperar, visibilizar y dar a conocer a la sociedad guipuzcoana la historia de nuestro pueblo. La parte de la historia que va desde 1936 en adelante, aquellos hechos no pueden quedar en el olvido y sobre todo queremos visibilizar también la perspectiva de la mujer. Ya comenzamos en el año pasado con un acto en Tabacalera el 20 de diciembre en la que se homenajearon a los represaliados por el franquismo y este año ya hemos hecho algunos actos de homenaje, como ha sido el 23 de febrero a Cándido Saseta, y también estuvimos en Zumaya en el homenaje que el ayuntamiento hizo para recordar a aquellos mujeres y niños que fueron expulsados de sus casas en el invierno de 2017. Para nosotros es muy importante homenajear a los soldados, a los hombres, pero también a las mujeres, que son las grandes olvidadas en la historia. La Diputación Foral de Guipúzcoa presentó en abril del año pasado el mapa de la memoria histórica de Guipúzcoa y ahí ya detectamos que el papel de la mujer no se visibilizaba suficientemente y por ello decidimos impulsar en las ayudas el que se hicieran trabajos y se investigaran trabajos sobre la mujer. Gracias a la convocatoria, estos trabajos han sido más y ha llegado un 30% de los proyectos presentados. Y en ello queremos incidir y seguiremos haciendo lo mismo en los siguientes años. Como he dicho antes, el invierno de 1937, alrededor de 750 mujeres y niños fueron expulsados de 14 municipios guipuzcoanos. La gran mayoría fueron de los pueblos de Zumaya y de Mutriku. Por ello nos pareció muy interesante y necesario dar a conocer esta historia callada y silenciada durante tantos años y apoyar primero el trabajo de la Asociación Erquibe y también el documental Ama Noragoaz que se presenta dentro del Festival de Cine de Derechos Humanos de San Sebastián. Y así el 29 de este mes realizaremos un acto de homenaje a todas aquellas mujeres y niños que en el invierno de 1937 fueron forzadas a un destierro incierto por el simple hecho de ser nacionalistas o republicanos, por ser esposas o hijas e hijos. Un homenaje en el que participarán también los alcaldes y alcaldesas de estos municipios. Y como he dicho antes, para explicar esto mejor que yo está el director, Iván González, y Lore Albizu, que son los protagonistas en esta historia. Igual pera, Lore zu lehenengo nire zuetzen? Bai. Nik hasiko naiz. Bai. Bialduatik, Bai, zure historia. Konta. Bai. Febreruen zean, 14an, deitu zuen ere amai eta emakumeai, Zumaxan zaken beko plaza ditzen zuen zea, han ofizina zazken, rekete jendia zazken, eta Zumaiko agintaria zazken. Eta deitu zizuen ara, zea batekin, komuniko batekin juteko. Eta joan zienian, bakotza behari, imatzuen da nire amai, zantzizuen. Mira, erritikan erten behar dizu. Eta nik erritikan da zeatik eta bai, zubrigun miakin aldeinin behar dizu amendik. Eta noa joan behar de panik eta Bizkaira. Eta zen baden bako joan behar de panik Bizkaira. Eta ez dakit, ama izan zizola, nik ez dakat diru ikan egun askotakoan igarrotzeko eta zean da, jakin nahi nuke zen baden bota. Ez, harakut ezatenian danok hilko zaitu eta. Eta amak esan zinxola orduan, nik hil behar baldin badez, nirek ematen nahi ditu, nik ere nire irumiak. Eta hala eman zizuen mintzaia ze hori, destin hori erten inbertzala. Eta egun hori, hilen ze hori, aiatu zanean, erten behartzuela, danak joantzian, zehara, Andermaira, ermita badaka, eta emakungiak juntatu, eta bere mesatxua eta entzun, da nio gogorazen aiz, amama eta txatxa, zaben, beste nire atxa bere iruan nahexekin, itxasoiz aldein behar zantzuen asek, irezi joantzian.
ezaken zea politikoikan, baina zaken batzok isetan kultura gaxan, eta horrela lan nahi zuena bakarrik jantzien, abertzaliak horreta. Eta horrela, mesatxu hori entzun, amamata atxatxa bakarri laga, eta ama nola ertentzun itxetikan, zehara, zubitxikisa deitze xeu. Eta ara jontzian ian, zea partitu eta non jomiartzen da, gu jonginan kamioi batian. Bost urten azkan, baina gauza batzuek akorratu. Gero nire amak asko itzin izan dio itxian. Baina zea batzuekin gogoratzen, nola kamioi batian, mariatuta da no, eta nola jomian. Eta gero, ailegatu inala, zea bat, karretera, kamiso bat, puskatuta. Eta dio amak eta zatzen zala berritxua, herri bat, goxan ozeona. Eta antziola, la linea de fuego. Eta nola, ura gigatu zuen, abisu hartu zuela, nola zijoazten Gipuzkotik emakumeak, omiakin da, nola zijoazten giatzeko, ze hori. Eta momentu bat ingiatu, eta gizonak, nire anai, bigarrena Mikel, 3 urte eta erdiz azkanar. Eta lepuan hartu, eta bisoi nola pasaziun. Da negarrez itezula amak esatzun gizonar. Ui hauek ze kulpa dake eta zer da. Da noi ala pasatu ziula. Eta gero gu ailegatu ginen, zehara, batzu eleketi horako ginen, baina gu forua. Eta foruan egon ginen, demo gutxi izango zen, porque segituan atia eta izeko bat, irezita juntzien akasekan horretikar, jakin zuen nola bialduak izan ginen zumaitik eta hangaudezela eta intzituen bideosei bilatzeko guri eta bilatorrezizko. Eta baita ere kontatzezun amak bere onduan ziola amona bat zumaikua eta ze altabozeti deitze zuela onelako familitorri da reklamatzea eta bizea. Eta amama horren izan zula, ez tekituan, enai gogoratzen izena Manuel, ez tekin nola, zea nola itzan frentian, eta nola zerraldo nola ero izan, amamaura, aurrenengo golpia ura zantzala. Eta gehoia handikan forutikan atega bezen da jonginen Bilbora. Eta Bilboko zea gutxi dazkanik, errokordo bakarrikan, goizien jatekoakin da eramate zuen hola tunel bat, ura zeonan, hori baina ezatazten izena, Ramblas de Uri bitarte. Ez dakit ondo zango dut, baina gogoratzen nahi izen hori amak ezatezu. Eta ara jute ginen, zea, baskisakin jute ginen, eta zea, han basatzek ginen, da geho zirenak eta zitzezian nien, kampuan, eta zitzezian nien, Bilbora zehatzen, barroa sartzu eta errekordu hori daka. Eta geho handikan, eramantzioen zeara, Mundaka. Eta Mundaka antzion, zea, intendentzia zion, eta ara tortzizian osaba, nire osaba Josu, eta beste Primitibo, eta Jesus ere bai, eta haxek mendixan gudari zaben, eta atxak itezun zea batzuetan, armak zuzentzen da, horrela zatezun behar, mekanikua zan, eta tailarrak batian egontzian armamentuak preparatzen da, garbitzen da, eta preparatzen gudarixak jutezian eako. Eta intendentzi horretan, hor izekore hortze hon. Eta geho guri jarratzuen pixo batian. Eta jute ginen, egunero horrea jute ginen intendentzizan, eta gogoratzen nahi monjatxo batzu izabela. Ona, zera, ego batzuekin da, hori gogoratzen nahi. Eta han eote ginen, egunan pasa eta horrela. Eta horrela, zera, Gernikako bombardeuen, zera, eta orduaneak horretzen nahi, mendizolo batian zartu zuen. Eta antxe noginen da horire ni zehatzen nahi. Abioia pasatzen ziren, goitikan, da, zartze zuen atzea barroa omia eta berriz ertentze ginen da, noma Bilbo aldea jongo ziren Gernika. Eta geho horrela gabitzea da, osaba hiltzen, osaba Josu hau atxean anaxa zan. Zean Amaiurren zion, Amaiurko batalioian, eta nire anaxekin berriz beste nahi segitze zian Mikelekin, egunero eramaten gaben
bueno, egunero ez, mendira konbertzuen nian eramaten gabe zen biso, eta hori agoratzen petril bat, petrilen gainean jartzen gabe zen biso, eta behar automobilan sartzen automobil zea batian, iriki batian osan, eta ikurriña ateatzen zuen, da kaskuak jarri, eta eskogudariak kantatzen jutezian. Eta gu hantzen euteginan jun arten, eta handi pixkatea hil nintza. Zean, nola da, Urkiolako mendixan. Ura gaina dela oso zea batian, komandantiak esan zizola, Josu, hartu jazu zea armamentua ure eramiarret eta hartu zula eta hantxe, disparatu intzeko hola eta hil. Bueno, jo ja familidana ja sakabanatu, ja ziziela mundakan zehartzen, bialtzen, sartzen da, dana sakabanatu ginen, dana. Atxa harrapatu zuen, da Bitoriko kartzela, eta gu, ja, nik ezkipa biriak nondik jarri zizkuen, junginen zuan zezetikan barruna, zehara, Ribadezellako moia. Eta han, esatezun amak, zea barkuak, oso zea tristura hundi jaman ziola, inorrez ezaguna. Beha beti bakarra dira sentitzezun, inorrez amengo jendik etzekon tokatu. Dana Santarren derko jende, zea, horri jendia, horrela, eta ez zula bilatu. Eta han, zea, nola zaben tripulazioak, eta behak esatezun, zea, txinuak. Baina geho jakin bien amita diela, baina behak nola itizun begisekin txinuak. Eta han, beste bat gogoratzen nahi, nola barkuen behian, bodegan, hantzen da, mariatuta, eta kontatzezun amak, 3 egun egin juzela, Burdeosko moila juteko. Submarinoak izerten zizuela, ikambio de rumbo, noma minatuta eta zaudela, eta egin juzela. Eta gehoan, beste, gogoratzen nahi, beste zea bat, eskola, baina eskola zen itxetxo bat bezala, eta hana eskola non ginen. Demo gutxi baina eskola eta non ginen. Eta geho, ja, handik, ez, gaina, hori ez, mundaka jun baino leno, bai, mundaka, Bilbotika mundaka guazela, tunelian, tunel batien guazen. Eta tunelian, azitzeginan erten zen, eta abioiak etortzen zian, bertan jota. Hori gogoan dakak gorri xa, zeatu ite zuen, pasa ite zuen, metraia ustek izan pasatzen zuen, da ze abioia barroa zartzen zan. Eta amazte orduan egon ginen, umedanak eta barruak eta dara. Goiak egon ginen, Ribadezella. Eta Ribadezellako ze horretan barko horretan ailegatu ginen Burdeosa. 3 egun pasata geho. Eta han eman ziuela hori bana, sardin lata bana, umetxik eta dana igual, dana. Eta han eskola batian demo gutxi, baina geho, ja handikan, zehara, Suizako fronteraino, zatezun amak. Zeola, zea bat, fuerte hondi bat, ara, eramatziue. Eta han sartu ginen nian, zatezun amak, zen negarra arrexia zantzan ura, beso motzak, zea, oerituta, eta aurreko gerrako zea ziala. Refugiet, bueno, antzaudenak. Eta han egon ginen, ez tekin izen bat demen ginen urtia pasa, horra urte terdi, fetxakena iziatze. Eta izeko hau, zean, frantzixan, izeko, arreba, zaken atxak eta ark intzituen zeak, gu non gabe zen ez zikixen, inorke ez zikixen familixan da. Eta hamak esatzezur, gure inorke ez diun reklamatzen danak hildan, oziela, pentsatzezula. Eta ark, zertuzun non gaude zen. Eta ama izatez izola telefonoz dituta, badakizuzun non zaudeteen da, zuk ez dakizu, gu non gaben, zatez izola ama. Eta geho behintza handikan hasi ginen, Zumaira tortzen. Tren ez da, handik anatea zuen. Eta geho hemen Irungo fronteran, ez dakipan hori nola esplikatzezun, handik guri ateatzeko bihartzan batoma responsable egiteko oso zeo, zan. Eta ama telegrama bialduzun Zumaira nola ailegatu ginean, eta
ez zuen entregatu. Zumaxan ez zuen entregatu gure itxian, ez zuen entregatu. Eta gizon bat, eta bere emazte, bere erekin, Andreta gizon da, etorzezakola, bai osur nola zabe hemen, honen beste denboan, inoreta, ez dakipa, danak hilda hongo itxian, eta arkeman treneako zea, dirua, eta horren torrezan Zumaira, bere umiekin. Da, han zuzen, Zumaira jatu ginean lehen guzu bat, ze estazioan, da ark ikusi zunean, ez da kasuke amai, saltaka etorri ziara aita eta amamena, eta nola gatozen da. Gogoratzen nahi, aitatxa, bizon niondi bazan da, bezua zabali, zubixat, zuaren poza. Eta geotor ziala zeak aguazilak, da, esan zixola amai. Vosotros no podéis entrar en Zumaia, tenéis que pasar la cuarentena. Zumaian zion orduan ospital txiki bat, orduko kalenturak eta tifusak eta zakenak eta pasatzen zituen aleno, eta ara. Eta, pero, nola ordi, guk ez badakau zer da. Eta esan zuen ama bela atea zigun handi, porque medikoa oso familiko ezaguna zeon, eta ark atea zigun, ja, Zumaira, atxatxata mamen ondo ba. Hortzen. Lore, dana konta duzu. Bai. Osa, dokumental dana konta duia. Bai. Zuzen-zuzenian. Beste aldi izamak kontatzen zigun. Oso ondo. Eta gero ni detaileak ere, zeusekin argixak eta zulua eta hoxekin gogoratu iten nahi. Grabauta daukotzu. Bai, grabatuta, bai. Oso ondo. Gure amamen da atxatxen poza. Da atxa falta gendun, atxa hartian etorre gabe zion pena de muertekin eontza. Eta metza ere aleinak zoze intzi zuen, da urare etorre zan. Eta gero Zumaiara etorri, eta gero gerokuek bai. Urte askotan be, zelako bizitza eta zelako... Hori da, oan azaldu ginala eta ondo azaldu ginala, pena jendia. Bai. Hala ere. Bai. Amorratuta asko. Bai. Arrixa moztuta, gauza sekite zizkuen. Altzuen aurduan ere, zasatu zian berriz ere ite, baina ez gu tinko ginen. Noiz lortu zenoten Zumaira poltatzea? Ba, urtia urte bete, urte tardi, uri ez dakit, horreko mazan, oza. Ba, ze kanporatuak ez igual, historiaren kokatzeko, ez? Ba, kanporatuak, exodo horretan jende asko ibili izan. Gipuzkoako herrietatik jende asko, milaka pertsona irtezan. Baina hau da historia oso berezia, zeia frankistak bazauden ja herrietan, eta hilabete pasa zian, eta orduan zuen bila juntzian, da zu. Hori da, bia. Hemen dakazuek kamioneta edo, baina kanpora. Gure aiak. Historia diferentia da. Claro, iez gerragatik, iez egita baino, zuek kanporatuak izan, bialdu izituzten. Zumaitik eta beste lehen aipatu zuen errezpetu. Da hor azaldien, zeian emakume hoxe danak, izeko bat ebado hor, hiru lehen usukin, txikixak asek ere, nanak ezagunak, herriko gu bezalako gaziak. Margari. Diferentia, gu oso bakarrikan. Gu zeuri eraman gendun da, ala, bihartu zen hon bai. Beste batzuk barko juntzien afarantzizan, jahetxi o intzian angigatu baina guri, nik ez tekin nola, aguntz, bialdu ziuen, eraman ziuen, Eta gero zuek bueltatzeko erabaki sartu zuen, baina beste asko kanpuen geratu ziren, beste batzuk birien be geratu ziren. Baita, bai. Hori da, eta azkenien, lore moduko historizia, geure dokumentalean nolako 11 historia dauzkagu, 11 bizipen ezberdin, ze jente asko baia junda dau, eta holako historia diez, dokumentalak, protagonistak, lore eta bere moduko emakumeak die. Guretzat baleukon azkenengo urtietan memoria historikoa buruzko lan ezberdinak inditzugu, dokumental ezberdinak, eta danak die berezixak, baina igual hau berezixen artien berezixa da, ezta? Ze dauzkagu bi helburu dokumental honekin, ja ondo azaltzen duten, txarto esaten mot zuzendu, Lore? Guretzat dauzkagu bi helburu dokumentalakin da. Lehena da, Frankok Euskal Herrixan injarrez eta beldurrez sortu dauen isiltasun honi
kontra itxea. Frankismo horri kontra itxea. Bai. Ezta? Fasismo hori. Eta bestalde batetik nahi dut beste fasismo batei bai kontra itxea. Eta dala, herri hontan, dakagun patriarkado honi esker, zelan bigarren maila baten geratzen den emakumeen historiak. Askotan ez da kontatzen, eta bestatzunan kontatzen da beste garrantzi bat eukiko baleuken buruan. Orduan guretzat aldundiari esker eta udalei esker egin ahal izan dugu dokumental hau, eta egin dugu modu berezi baten. Pentsatzen genuen helburu horrek lortzeko protagonistak esklusibamente izan behar ziela testigo zuzenak eta emakumeak. Horregatik ibili ginean, Joseba zure seme atorri zan, gure gana baleukora, eta jarri ginean aldundiakin kontaktuan, eta hasi ginean montatzen historia hau, eta bilatzen jentia, ezta? Zeure lehengusina, eta zestoan, eta herri askotan egon gara bilatzen. Eta orduen, guretzat oso lan berezisa da, oso emozio entzalada handi bada, negarrasko egin dugu dokumentalekin, asko onkitu gare, baina barre behin dugu, ezta Lore? Tarteka bai, ezta? Bai. Eta kafea hartu dugu, eta kontu asko egin ditugu. Eta guretzat oso emozionantia da, dana benetazkoa dalako, eta ez dakagu ez historialaririk, ez irakaslerik, ez dago aditurik. Adituak, benetazko adituak dira, eurak, emakumeak eta lehengo pertsonan bizi daudenak. Ez dago besterik. Orduan, guretzat berezien artean berezisa da, eta gero, Gipuzkoako giza eskubideen zinemaldian aurkeztea, guretzat ez da oberik, eta aproposagorik Gipuzkoako emakumeen historia bat, eta giza eskubide horrek aldarrikatzeko eta berreskuratzeko lan hortan egoteko, ez? Orduan, gu oso pozik gauz, hemen egoteagatik, oso pozik egin dugun lanagatik, zeuen danogatik, eta zinemaldian estrenaldi nagusitza etxeko, ez? Pena bat bakarra, gure amak ez diala bizi. Hoixe. Behasiko, sakona sakon luzki. Bai, baina, Lore, konten hartu guretzat lan honekin ez duela nahi bakarrik zuen bizitzako hori jaso. Osa, lan honek balixo behar dau, zeuei eta zeuen amai eta amamei rekonozimentua itxeko, eta gure homenajia hau da, danon homenajia hau da, bai? Así que, zeuen bitxartu. Ezkertuta non niri horrekin. Egin behar duna da, amak isiltasunetik atera. Hori okizun ere ama beti, beti, behar valentia zan, oso valentia zan, argitza moztu eta zeatikan moztu dio aguri eta atzeo jarri linea, argitza jarri eta berrezen moztu eta gure kali jantzion linea bat lehenko kordoia ez dakit hauek izalizke. Kordoiak notizian zeak linea. Eta handikan jartzi zuen argisa, haitxian, umia eta atxona eta mona eta gure gozandare alazaben dana. Eta ite zuen urak findu eta jontzien ayuntamentuan ere ama lehenguzu bat gozan bizizana eta ze pasatzen da, egunez argisa dakau eta gabian kendu egiten diue. Eta goiko famili ondixan zegoen da aur bat gaso eta baina ze pasatzen da. Gero gora zion bezi pixo bat bestaldekoa, kalien gora. Eta hasek argisa, eta guk erreik ez da. Nire amata lehen guzu, jundia, balore guztixekin ayuntamentoa eta zantzixora. Baina ze pasatzen da guri argisak entzeko eta beste osek argisekin egoteko. Eta moztuen dizuela, berriz ere jarriko dut, horrela. Azkenien jundia emakume horrena argisa botatzen zizuen horrena eta zantzixon, ze batzatzen da, zuek argisekin zabet eta gu argi gabe eta bai, zuen abertzalia zatelako argi gabe eta gu argisekin. Eta nire amai, bazek abezia, bai, naixo deu, gian bezelako oak izan, da ez zui bezelakoak. Gu segiko de gure abertzaletik nua. Eta buelta manda nola lehitzen da, horrelako. Hoxe gara geoko, handik itorrita. Zenbat aldiz jauzita, zenbat aldiz jaikita, zenbat jauzita jaikita, zenbat aldiz, Lore? Denbora guztizan. Denbora guztizan. Zeu emakume borrak.
Gure amak. Hatxe, bai. Gero zeuek bai. Zian amak. Beste kasta batekoak. Beste kasta bat, bai. Bai. Hatxe, frente ditu zuen. Tinko, juntzienian ere, bialdu zituenian ere, juntzian. Tinko. Oso ondo. Bai. Zakit galderik badezuen edo, ustet oso ondo. Ez bakarrik duda bat, emakume horiek, 11 emakume nongoak dira, saltzen direna. Bai, dokumentalen bertan, bueno, oin zerrendatzen baditut, seguro astuko dutela, baina dau zestoa, azpeitxit, mutrikun bebai. Azkoitiko ere, getarik, Getaria, eta zarautzeko bat. Bai. Gero nahi guztako jaten da aipatzia, eta lore nik ez dakidak izunzuk, ez dakit. Bestela ontsa kontoko dugu. Gipuzkoako giza eskubideen zenua Victoria Eugenian, egongo da, estrenaldi potentia, baina bebai, Malagan dau zine jaialdia, zine espanyol, eta han bebai egongo da. Zine espanyol? Bai, Malagan. Bai, azeken Malagan jakingo daue Gipuzkoako emakumeen kontu. Ondo do, jakin dizala. Eta euskeraz, lore. Oso ondo. Dokumentala euskeraz. Hoxe. Eta herriz herri ere, hori da. intentzioa da, historia kontatzen juteko. Batez ere, historia hau gertatu zen herri horietan. Estrenaldia, izango da orduan, festivalean edo Bian. zinegonetan da, festival hori? Apirilaren 2an, arratsaldeko 4:00, Victoria Eugenian, leku dotorie. Sí. Chapa que le metí el día que fui a Durango, porque pentsatzen nuen historia zeola horren atzetikan, eta eskarrak emane bai, Ibanei, zuen talde guztiei, eta nola ez, Gipuzkoako Foru Aldunari, sinestu duzutelako proiektu dengan, ez? Eta proiektuen ikusten ondo zehetu dizuela, adierazi duzutela, da historia bat diferentia, ez? Gerra zibila kokatuta, baina, biti haitu izan dugu gudariak eta alako zeak, baina emakumiei buruzko historia pixka bat, nik ez dut ezautzen, baina, oso gutxi uste dagoela olako zeak, ez? Eta hori, lehen abizi, zea eskarrak eman, ez? Gio zuri bronka txiki dago eta izut. Zuri, bronka txiki dago eta izut gio, bai. Ez, eta da azken finean, Maribelek izan duena, ez, pixka bat, emakumeen hauen testigantzak, kultura bati hitz egiten dutela, ez. Eta da azken finean, dokumentaleak horrek transmititzen duena da, halako pakearen kultura, eta eraikuntza eta eskubideen urraketak, ez. No deja de ser giza eskubideen urraketak, errepresio bat izan zen, sufritu zutelako, baina era berean bai, giza eskubide horien defentsa, baloreak transmititzen dute, eta transmititu digute, eta hori dena etorkizunerako kultura perspektiba batekin. Eta nik gustatuko lehitzaka aprobetxatu nahi nuke 3 mezu, hemen zehatzia, gainean jartzia. Eta lehengoa, esango litzateke, nik uste garrantzitsuena dela belaunaldi berriei transmititzea holako historiak. Eta nik uste ikastetxeak dirala leku hau ez. Gazteakin sortzea hauenga kontzientzia kritikoa eta erekita etorkizunerako, ez? Gio bigarren esan litzateke, nik dokumentalara ikusiet eta halako sensazioak transmititzen dute emakume hauek, ez? Eta nik uste sensazio horiek, nik uste transmititzen dela holako pena, tristura,
eta momentu bat, bai, dokumentalean tartetxo bado, parra egiten dugula, ez? Eta gero, nik dokumentalak transmititzen duen, mensajiak ingeletuko nitzake, ez? Emakume hauek transmititzen duten, emakume hauetan ez dagoela alako gertatuko alako gorrotoa. Eta hirugarrena, jaso zuten errepresioa, baina, hemen dakau adibide bat, emakume bat, jaso zenuen errepresioa, baina bandikan zutik handagola. Ondorengo urteak pasazitutzenak, baina zutik. Frankismoaren bukaera arte zutik, hemen dituzue 80 urte pasa ondoren, eta guandikan ere, orduan defendatzen zuten bere gurasuak ideologia, guandikan ere, bea hemen dagoela defenditzen, zutik berriro ere. Eta, errepresioa gogorra jaso zituzten, eta tinko eta zutik. Eta gero bestia, dokumentalaren herriak komentatu dira hemen, eta hau da, 1986 garren inguruan, pixkatatea eta leheno goian komentatu izan dugu, ez? Eta da, Lorenzo Sebastián García historialari batek egin zuten, eta aurkeztu zuten Salamankako Unibertsitatean tesis bat, eta hura juntzan herriz, eta horrean hemen dakate, eta izenburua da, escrito realizado por Lorenzo Sebastián García, titulado Expulsión de mujeres y niños en Guipúzcoa el año 1937. Eta zerrenda doa eta hortik handago. Eta horrean juten da, herriz, kanporatuak zenbat dira, ez? Eta Zumaia da, tamalez, kanporatuak gehienak izan direnak, ez? Eta Guandala 20 egun, Zumaian ospatu genuen 80 urturrena gertakari hauena, esan dezakegu, guk gauzkagun 245, guandazkau 265, 10 gehiago erten du. Horren egin konturatu, bi emakume adibidez, kanporatu juntzian, aurdun zaudela. Orduan, horieke kontatzen zeategu, ez? Zerrenda horretan, ez? Eta horrean, nik bakarrikan eskerriak ematia, bai Baleuko, bai Gipuzkoako Foru Aldundiei, eta horrean, jaiko ekitaldi hori, nik usteet, esan behar da Zumaitik gaina antolatuta dagoela autobusa, betia, eta gero bronka txiki bat, amai, eta bronka da, ez da bronka, deak izan du jagoan, eta da, azken finean pasa zutena emakume honek, adibidez, gaur hemen dagoelako, ez? Lehengo gaztian, hau dokumento originala da, esan dizun, ekarri, dokumento, nahi zanke, errepresioa, pasa zutena, beak askota kontatzen du. Han gogorra esan zen, kanporatuak izan ginela, baina geho ondorekuak, ez? Herrira etorri zianian, que fue represión tan dura como el hecho de haber sido expulsados, ¿sabes? Eta horremen dokumento bado bere atxena, esan ez, de alguna manera, estamos hablando del año 1940, eta da halako dokumento bat, como que le hacen testificar de alguna manera, que es partidario del glorioso movimiento, eta orduan pixka bat historia, no esaten da, naiz da, abertzale esan atxa, pues tiene aquí un documento como diciendo que, joder, cualquiera que vea este documento, esango litzateke, joder, José María Albizu de Izburua era franquista, no. Orduan, esta es otra forma de represión también, ez? Eta emakume honeko du, hanbeste urtian, da, lehengo aztian, erakutsi zin, da, ama, no gidezu hau, da, bildurra sakan nei emateko, para que no se dé a conocer de que aquí se ve de que mi padre era franquista, ¿no? Da, orduan, oza, que, nahi zake, a ver, ez bildurra, ez, baina, guandikan gauza batzu eta behaiek, halako dokumentuak eta etxien aukiko, nik uste dokumentu hori, azaldu behar dela, eta orduan, geho bere esplikazioekin, gaina udaletxeak arantzadikin liburu bat
sinatu dute akordio bat, ba, seguramente dokumentu hori jun beharko du Arantzadin, eta gero azpian, ba, bueno, esplikazioko hori izan ere bronka. Bueno, historia ikusten den bezala, bai, batzutan isilaraz izan zuten eta beste batzutan transformatu. Ez? Gezurra zena egi bihurtu, nola baitxe, eta bueno, horrelako ejempluak badira, lehen komentatu du bat edo beste topatu ditugula, eta tamalez horrela izan da. Orduan guk egin behar duguna argitu, ze gertatu zen, ondo kontatu historia, eta emakumeen papera ere ondo azaldu dadila historia hortan. Bai, hori izango da gure nahia. Bueno, mi esker gurekin izateagatik, eta bueno, 29an zita badaukagu, hemen diputazioan, omenaldia egingo zaizue, oraingo zila 50 aurre eta ume kalera kanporatutako hoiek lokalizatu ditugu, bai? Eta gero bian izango dugu Donostiko Zinemaldian pelikula ikusteko, bueno, dokumentala ikusteko aukera, eta gero pentsatzen Malaga eta Gipuzkoako herri askotatik eskaerak etortzen nahi dira, ea noiz di joan beraien herria galdetuz. Beraz, bueno, historia zabadu egingo da, bai? Bueno, mila esker denoi.